hezkuntzan duela hiru ikasturtetik ona, badaramagu denbora honetan pedagogia feministari bultzada bat emateko zer egin pentsatuz, eta badugu proiektu bat, deitzen dena 8 oro martxoa da, egunerokotasunean feminismoa eskoletan landu ahal izateko proiektu bat, eta horren inguruan azken bultzada emateko pedagogia feministari eta sexu askatzaileari sortu dugu gida berri bat, labeko kide den eta sexologa den Itxasok egin duen gida, dela sexu heziketari buruzko aurre eta lehen hezkuntzarako gida. Eta pentsatu dugu irakaskuntzatik, gaur egun eskoletan sartuta dagoen eskolae programaren lagungarri izan daitekeela. Euskal Herrian eta Nafarroan dugu, bueno, estatu orofoan, kriston gabezia sexu hezkuntzari dagokionean. Europar legeek, ONUk, UNESCOk esaten dutena da sexu hezkuntza egitea derrigorrezkoa dela, eta sexu hezkuntza jasotzea oinarrizko eskubide bat dela umeentzako eta gazteentzako, eta egun ez dago bermatua. Europako beste herrialde askotan derrigorrezko hezkuntza da sexu hezkuntza. Baina bueno, egun tamalez beste gauza askorekin bezala eskumen hori estatuak dauka, eta estatuak ez dauka inon arautua zer egin behar den sexu hezkuntzarekin. Nafarroan adibidez bai pues planteatu dela eskola bezalako programa bat, positiboki baloratzen duguna bere gabeziekin, baina bueno, urrats positibo bat da, ba, txertatzen duelako eskola guztietan eta adintarte guztietan sexu hezkuntza, baina bueno, pues, uste dugu hortik haratago joan beharko lukela, eta horregatik sortu da gida hau. Gida honekin bilatzen dena da ematea irizpideak edo klabeak edo bitartekoak irakaslei eta bide batez ere gurasoei, ikusteko nola landu daitekeen sexualitatea modu positiboan. Sexologia sustantiboarentzako sexu hezkuntza sexualitatea da, o sexua da hobeto esanda, bakoitzak neska edo mutil, gizon edo emakume izateko duen modua, horrek dituen modu anitzekin. Askotan hitz egiten denean sexualitatea irudikatzen duguna da genitalak eta koitoa eta gainera tamalez ere horren ondoriozko arriskuak. Orain arte egin den sexu hezkuntza gutxia historikoki izan da beti haurdunaldiak ekiditeari lotua edo preservatiboaren erabilerari, gaixotasunei, eta ez da inoiz egin modu positibo batean, elikatze ikuspegi batetik. Azkenean, honekin bilatzen duguna da, ume eta gazteak ezagutu daitezela, onartu daitezela, beraiek eta beraien ingurukoak, eta gai izan daitezela ba, modu askean adierazteko edo bizitzeko. Azkenean, sexualitatea lantzea nahiko irautzailea da, benetan norbaitek bere burua maite badu, bere buruan hartzen badu, eta gai bada den modukoa izateko, ba, askeago izango delako eta zoriontsuago. Nahi genuen sortu material ezberdina edo gia ezberdinak sortu adintarte guztientzako, eta hasi gara hain zuzen, pues goizenetik, ez? Ikusten genuen aurre eta lehen hezkuntzan ez dagoela bitartekorik, dagoen gutxia beti da nerabei zuzendua, eta horregatik hasi gara aurre eta lehen hezkuntzarekin. Urrengo botea izanen da material bat sortzea, joku antzeko bat, lehen hezkuntzan landu ahal izateko, egitasmoa dugu ere aurre hezkuntzarako material batzuk sortzeko, aurrerago DBH-era joko dugu, eta gero ere sortuko dena da aholkularitza moduko bat, email baten bidez momentuz, egon garen asexologoak ere horren atzean, praktika egin ahala sor daitezken kezka eta dudekin ba ere laguntzeko. Sortu dugun gida hau ahalik eta gehien zabaltzeko eskoletan, batez ere irakaskuntzan lan egiten duten jendearentzako, maisu maistentzako delako, badira modu bat baino gehiago. Bat izango da, gu pasako gara egun, aste eta hilabete hauetan eskoletatik eta utziko ditugu gidak material fisiko bezala, baina norbaitek aurretik izan nahiko balu, badu aukera irubebikoitza.irakaskuntza.info.adm.org helbidean deskargatzeko eta bertan ikusteko eta berak nahi duen bezala erabiltzeko material hau. Esan bezala, batez ere eskoletarako eta irakasleen artean banatzeko da, baina aurrekin kontaktua duten edozein pertsonek erabiltzen aldu. Hau da, gurasoek, hezitzaileek edo zaintzaileek edo aurrekin kontaktua dauden beste edozein pertsonek erabiltzen aldu.